Oso erantzun interesgarria, Arriola jauna. 13% doala KPI-aren igoerarekin. Bai, egia da, igual horren inguruan esan daitekela pixka bat igo dela, ezta, alokairuaren prezioa. Baina, hombre, OFIN inkesta hartzen baldin bazen, 125%koa zen. Karo, horregatik kendu dezue. Horregatik kendu dezue inkesta hori, eta ez duzue gehiago eguneratuko. Orain ulertzen da hobeto. 10 minututatik 5 minutu eman dituzu Espainia egiten ari den neurriak azaltzen. Interesgarria, ze galdera zen, ea jaurlaritza zen neurri hartzen ari den alokairuaren prezioak mugatzeko, ezta? Dena den, esango dizut, postu nahuela egin dezun zehaztapen bat, eta da etxebizitza eskubide subjektiboa aitortua izateko topeak direla malgutuko dituzuenak gora, ez da eguneratuko dituzuenak. Nik uste, lehendakariari ere azaldu behar diazula hori hobeto, ze berak nahiko gaizki azaldu zuen, bai politika orokorreko plenoan eta baita gaur ere. Posten nau hori entzuteak, ze hori izan zen nahi zuzen ere, EH Bilduk duela hilabete batzuk hemen aurkeztu zuena, hemen proposatu zuena, eta kontra bozkatu zutena bai EAJak eta bai PSEek ere. Gure ustez, bat gatoz zenbait hausnarketekin, adibidez, alokairuaren prezioa jeisteko tresnetako bat dala eskaintza handitzea, ezta? Eta uste dugu, egin daitezkela zenbait kontu Madrili itxaron gabe. Eta guk proposamen batzuk ekarri ditugu ona. Esate baterako, ekarri ditugu 2 lege proposamen alokairuko merkatua handituko luketenak. Ekarri genuen lege proposamen bat tanteo eta retraktoa erabiltzeko eta horren bidez alokairu sozialeko parkea jabego publikokoa handitzeko eta baztertu egin zenuten, ez zenuten ez da tramitera ere onartu, eta ekarri genuen beste lege proiektu bat proposatuz babes ofizialeko etxeen erdia gutxienez hirigintza plangintzatik jada joan dadila sailkatuta edo kalifikatuta alokairukoak izatera. Eta hori ere, ez zenuten ez da tramitera ere onartu. Beraz, uste dugu, halako gauzak egin daitezkela Madrilgo etxebizitza legeari itxaron gabe. Beste gauza bat egin daitekena alokairuaren eskaintza handitzeko, etxebizitza hutsak mobilizatzea. Eta hor, bai, atera zenuten dekretoa, zuen lanaren parte bat egin duzue, baina orain eskoak garbitu dituzue eta ardura guztiak udalei pasa. Uste dugu, prozesu horretan, jaurlaritzak gehiago lideratu beharko lukeela, horri buruz hitz egingo dugu, legez besteko proposamen bat egina daukagu, jaurlaritzari eskatuz lidergo hori eramatea, ezta? Eta laguntzea udalei. Aipatu duzu, eta interesgarria iruditzen zaigu, neurri fiskalena. Neurri fiskalen, azterlan bat behar da, ikusi behar da, alokairuari ze hobari ematen zaizkion, ea nahikoak diren, eta batez ere, berrikusi egin behar dira helburu horrekin, ahalik eta gehien kontrolatzea prezioen igoera. Esan dezu, badagoela asmo bat lotzeko prezioen referentzia indize sistemarekin. Eta bat gatoz, hori da, 2018an hemen aho batez adostu zen neurri bat, EH Bilduk proposatutako legezbesteko proposamen baten erdibidekoaren ondorioz. Baina, aurkeztu diezue diputazioei, baina oraindik ez dago martxan Arriola sailburua. Eta zuek ja, erakutsi zenigun idatziz eskatutako erantzun baten erantzunean, galdera baten erantzunean, sistema hori nolakoa zen, erakutsi zenigun zer nolako emaitzak ematen dituen, eta beraz uste dugu hor zerbait ataskatuta dagoela, eta horri bide eman behar zaiola, ezta? Eta noski, uste dugu, Madrilen benetan, lehen esan bezala, behar dela bultzatzea bai jaurlaritzaren partetik eta baita jaurlaritza osatzen duten alderdien partetik, aterki legal bat egotea, gero hemen gure berezitasunetara egokitutako alokairuaren muga hoberena egiteko. Uste dugu gutxi egiten ari zaretela, eta egin duzuen apurra prezioak kontrolatzeko izan da, babes ofizialeko etxeen prezioa igotzea 14% uda honetan bertan, Arriola sailburua. Neurri bat promotoreek belarriekin txalotu zutena. Uste dugu, pizka bat gehiago pentsatu behar dezuela maizterrengan eta pizkat gutxiago Milton Friedman eta promotorengan.